zure bizitzako hainbeste arazo konpontzen dira pentsatzen bakarrik pixkat itxusia zarela. Ikusi Bad Bunnyren kontzertu. Es una puta mierda. Ez dut ikusi. 35 urte ditugunean gure bigarren semeari esplikatuko diogu dibortziatu egingo garela, deskubritu dugu opresioa hemen Hulut median. Itxoin disclaimer, zuen mutilagunek ez zaituzte gorroto sekretuki marikoiak direlako. Gorrotatzen zaituzte de normal. Period. Vale, ez dute Grindr behar, zuei kasurik ez egiteko. Ai, kaixo, cariños, berriz ere hemen zaudete eta ni ere. Baina gaurkoan beste gonbidatu berezi batekin. Gaurkoan hitz egingo dugu itxusi izatearen inguruan eta por lo que sea okurritu zitzaidan pertsona honi deitzea. Orduan, edozien momentutan iritsiko, hemen dago. Sartu, cariño! Kaixo, Daniel, zer moduz? Kaixo. Urte askotarako. Bai, oso fan handia naiz, ilusio asko egiten dut azkenean zu ezagutzea. Hemen Hulut median. Hulut? Oso posik nago. Hemen zure etxean. Nire lagun intimitatean. Hulut. Intimitateko nire. Zer moduz? Denengo aldia hemen Huluten, lehenengo aldia biokelkarrekin. Dena perfecto. Oso esperientzia arrotz bat. Esperientzia beldurgarri bat, inklusive. Baina, bueno. Konteazu Daniel galdaera Pascual. Daniel! Esan dizu Daniel. Ez. Bai, grabauta dago. Jarri berriz. Daniel galdaera. Konteazu Daniel. Zer egiten? Esan galdera. Nor zara? Ai, ama! Jolin, noiztik. Jaio nintzenetik. Arrasaten sorturiko artista multidisciplinar polifazetiko. Hori da guztiz egia. No ez? Arrasaten jaio. Bai? Bai. Ospitalean arrasaten dago. Gero bizizan nintzen 5 urte atxabaltan, gero pan nintzen arrasatea berriro. Eta gero fan nintzen Madrilera nire ametsak jarraitzera, behin Radio Televisión Españolan lan egin eta ondoren, ez lan egin baino lehenago, marikoi gehienek egiten duten bezala, nik lehenengo nuen lana, eta gero egin nuen peregrinazioa. Eta behin han, botan ninduten lanetik, eta fan nintzen bastante pikutara. Baina gero, hainbat plataformetan egin dut lan, bai edabideetan, bai sare sozialetan, bai Euskal Herri osoan zehar nire show zoragarria ere, aurrera eramaten nire nesklagun zoragarriarekin batera, noiz baita ezagutzen badezu gustaukagatzu bat. Eta orain hemen nago, azkenean heldu naiz ospearen pinakulora zure etxera. Eta oso posik nago. Noiz betitza egingo guzu publikoki? Zergatik? Bale. No, zer. Zergatik bota zintuzte? Polimika bat izan duen online. Baina kontatuko guzu da? Ez. Bale. If you know, you know. If you know. Ez que ya ez da importantia, pasada denbora mordo bat. Eta ez que arratzoia zen euka. Badakigu? En plan, whatever. Ze gaurko gaiarekin. Eta ez aizu zein da, Albina, gaurko gaia? Gaur jorratzeko gaia, zein da? Gaurkoan jorratuko dugu gure 7. mandamentua. Wow. Dela, itxusia izango zara. Eta ditu nauzu ni. Yes. Supera mala. Yes. Baina nire beste gonbidatu bat, bai. Baina ghostin egin dit. Eta ez etorri. Eta oran zuetorri zara bakarrik. Dena, perfecto. Bai. Eta itzengo dugu gorkoan estetikaren inguruan. Asko hitz egin dut eta asko teorizatu dundik estetikaren inguruan orokorrean como medioetan egiten duan lanan, ez? Porque azkenan draga da estetikarekin oso relacionatuta dagoen disiplina bat. Egiten baduzu draga, ikusiko duzu ze divertigarria den. Pentsatu dut frogatzea, Bai, nola dituko zinateke? Homofoba naiz. Duan ezin dut. Normal. Nola dituko zinateke draga? Monika Galera. Perfecta. Bai. Ordon, itzengo dugu estetikaren inguruan, edertasunaren inguruan, eta bereziki ez edertasunaren inguruan itxusi izateari buruz. Yes. Nere ustez, esan. Eta gauzak galdera de baina da como lehenengo statementa, itxusi izatea como autopolitiko bat da. Statement. Ez da galdera bat. Da hausnarketa bat gehiago. Bai. Ez, bale. Hausnartu dezakegu honen inguruan. Statement politikoa esan duzu? Da como... Bai, autopolitiko bat. No, uste dut baietz. Uste dut guztiz egia dela, ze represio tresnarik normalen, lehenengo errepresio tresnan plan, errepresio politikoaren lehenengo geruzan dago populazioa kontrolatzearen nahia, eta populazioa kontrolatzeko nahi dezun lehenengo gauza da populazio
erraz bat, populazio homogeneo bat, non oso gauza definituak dauden egin daitezkenak eta egin ez daitezkenak. Orduan mundu osoak pentsatzen badau, neskak daramatela gona eta gizonek daramatela prakak, hor daukazuia oso talde erraz bat. Zeia daude haiek kontrolatuta, haien burua. Orduan kontrola esartzea asko zure errazagoa da. Baina gero uste dut, como que doa aratago, ez da bakarik genero kontu bat, oza, ere badela, como, fixo, handi bat daukana, ez? Baina uste dut orokorrean doala aratago, eta dela en plan, como que bizigaren gizartean, beti egon da edertasun kanon bat. Atatuz joan da, edo lo que sea, baina beti egon da bat. Eta como que bizitza momentu batean bihurtzen da, las normatibo limpiadas. Da borroka bat, ea nor bihurtzen den normatiboago, eta horrela, nor biziko den, hobeto. Claro. Uste dut ere azken aldean, como que asko komentatzen da en plan, sare sozialak, eta ze presioa, eta ikusten dugun dena, como que da, pues hori, dena como kirola, eta ohitura ez osasuntxuak, eta dena dago bideratuta, como kanon batean sartzea, eta dena dago bideratuta, como gorputzarekin obsesio bat izatera, dena perfecto, eta egia da, como que hortan bizti gara. Asterisco batekin. Ok, orai izango dira asterisco. Baina uste dut, ez dela deus berria. Porque da, como, Maria Pombo izan daitekena gaur egun, atzu zen nire amona. Brillo Bardó. Edo nire amona. Zure amona zen referente estetiko bat komunidade lokalean? Da pertsona bat ez hartzen duena presio estetiko bat zugan izateko normatiboa. Eta zure amonak esartzen zuen presio estetikoa? Zugan? Bai. Ah, vale. ¿Me explico? Bai. Osea, como que presio hori ez da bakarrik sare sozialetan ikusten duguna edo pelikuletan. Ez, omnipresentea da. Exactly. Bai, mundu osoak daki, horregatik zure denon gurasoek da kategiritziak gure estetikaren inguruan, nahiz eta haiek ez jakin zaharrak direlako. No, ez bakarrik horregatik. Baina, generalean, lehen aipatu dudan asteriskoa da, algoritmoa dela bakoitzaren aktibitatean oinarrituriko gauza bat, nire algoritmoan ez dago edertasun kanoniko. Ez da egia. Ez dut uste? Ez da egia. Ez dut kulpabilizatu nahi inor noski ezetz, baina uste dut badagoela lan pertsonal bat, behin edertasun kanonak egia izan da, eta behin jakinda haiengatik ies egin behar dugula, uste dut lan asko dagoela pertsonalki indarra egiteko eta ies egiteko kanonengatik. Noski baiatz kanonak superopresiboak direla, baina ezin dugu esan, Claro, eski nire arazoa da, como que... Ezin gara izan guztiz biktimaz, ez dut egin nahi victim blaming, baina ez dut egin nahi victim celebrating, besta. Ez dut uste? Uste dut badagoela ardura individual bat gauzako beto egiteko. Badago ardura estruktural bat gauzako beak izan daitezen, baina behin hori bai. Claro, a ver, baina ez da ez da biktima garela. Vale. Eski niz duen hortara iritsi nahi, porque badago hor presioa, badago eta no seke, guztiok bizitzen dugu. Hor badago, como, no, desikaste prozesua, eta no seke, eta montu batean, como, ulertzea, gauzak ez direla, no seke, no sé cuantos, eta tal, ez? Bai. Uste dut, eta horregatik garen honen itxusi izatearen gaia, como que momentu batean, ulertzen duzu, gizartean nola dagoen strukturatuta, eta estetika zer den, eta generoan presioa, eta rolak, eta normatibitatea, eta hegemonia, eta bar, eta horre erantzuna da, como, me la pela todo. Bai. Eta orduan ja ez duzu edertasuna bilatzen, eski bilatzen duzu kontrakoa. Claro. Bilatzen duzu 30 urte izatea, eta jantzea de Hello Kitty, minigomanaga batekin, joatea, familiarekin bazkaltzera, eta izatea, larriri de la familia, eta baten zara zorion txuena. Hau nor? Ni. Ah, bale. Zen esatea arren, porque ez zebin zen esaten, baina bai. Ni bai, eta nik hainbat olatu gauza ditut komunidade lokalean, por ser el pintas, eta gaur ez nator bereziki pintas, baina pixka bat bai, zebanekian zure etxeran etorrela, eta orduan, no puedo ser el pintas, ez usaude ondoan, orduan esfortzua ezen bat ere erabilgarria. Baina asuntoa da, aldaketa estetiko oso txiki batek, benetako oihartzun bat sor dezakela. Osea, edozein pertsona, joan kaletik eta seinalatu pertsona bat normatiboa dena, pertsona horrek bihar dekoloratzen badu hilea, bere mundu osua aldatuko da. Eukiko dau elkarrizketa bat bere amarekin, zela indezua, eta gero bere lagunekin, da bere lankidekin, da bere eta tal. Eta nik hau ulertzen dut espiritualki oso drenantea izatea. Jendearen heteronormaren edo estetikaren kutsa da hain txikia edozein aldaketak izugarrizko beldurra ematen duela, baina kutsa horri zabaltzeko modu bakarra da indarra eginda. Beldurra? Eda incluso rechazo. Inoiz dakin nola esan rechazo euskera.
ukamena, ez dakit. Baina... A ber, egin fact-checking. Iztegin neuronala, mesedez. Beldurra, nik ulertzen dudan beldurra, naiz eta beldurraren aurkako bidea enfrentatzea den, eta benetan como zure bizitza egiturari amenaza bat. Zuk hartzen baduzu pertsona bat eta bera konturatu gabe dekoloratzen badiozu hilea, eta pertsona hori da programadoren Deloitte, igual bizitza buruz bera jartzea zazu. Bai, eta horregatik diot rechazoa dela, en plan, porque igual imaginatu zure semeak dela como supernormatiboa, eta bera da ingeniero, eta no seke, eta beti ditu 30 urte, eta doka como la crisis, eta dekoloratzen du hilea, eta... Lokuron. Da como, con lo guapo que estabas. Bai. Zergatik egiten duzu. Da como, eta gero, esperut aukenduko duzula, ez como en plan, bai, eta es una mini etapa, utziko dugu como... Prozesatu behar dugu, como geita markadaren krisia hauke hasi da, eta bueno, dabil izaten bere momentu txikia, porque dauka, badakizu, ulertzen dugu jendeak nahi duela atera, airea hartzera, baina bakarrik eskaintzen dugu privilegio bezala jendea oso gaizki dagoen. Claro. En plan, gogoratzen duzu super erotu nintzenean, eta utzi nuenean hila luzea. Badakizu da, como gauza excepcional bat. Denok, bueno, ez, heteronormatik bai prozesatzen dela zerbait pasakorra bezala. En plan, no, indozu tontokeria, pero ya cuando estés bien, izango zare normala, berdin. Bai, eta jendeak espero du normala izatea beti. Bai. Baina, uste baina askoz gehiago. Osa, nire irutzen zait kezkagarria. Porque da como que, ulertu ez dakit jo que segurasoek, edo Aiton Amonek, edo lo que sea, que son las viejas, eta como que, whatever. Baina, gure adineko jendea. Ez que ez dizuz minik egin nahi, hemen eskutxoa mitea. Gure guraso eta Aiton Amonak jendea izan ziren noizbait. Yeah. Orduan, gure inguruko jendea noizbait guraso eta Aiton Amonak izango dira. Hau ez da aldatzen denborarekin, hau aldatzen da modu konsiente batean aldaketak egiten. Zu jaiotzen basare normal, ateratzen zara mundura, eta bizi zara entorno, komilla asko, vale? Entorno normal batean, estimulo normal batzuekin. Normal, en el sentido de... No, normal, normaren barruan, vale? Hau da normalaren esan nahia, bestela entzun jogurina borobaren abestia. Baina, jaiotzen basara horrela, eta ez badaukatzu zure barnean gauza oso dizdiratxu disidente indartxu bat benetan disonantzia bat sortzen dizuna zure pentsamoldean, zure zare pertsona oso maja bat, baina izan behar zara normala, eta izango zare normalman, eta jarritxuko duzu bidetxo txikitsua, eta jazta, eta gero igual noiz ikusten duzu drag show bat, esaten duzu, ai, ze honak gai viviendo su verdad, baina mi verdad es esta otra. Zuk uste duzu mundu osoak ahal izango balu izango zela el Circo Holiday? Bai. Nik bai, baina bai uste dut, behin seinalatuta bide bat, non, kaixo, ongitorri mundura, hau da bidea, bada jende asko esaten duena, pues bidea guai. Baina Circo Holiday izan zitezke modu askotan. Horregatik, bai, nik bai uste dut hori. Modu bakarra. Bai. Baina jendeak dio benetako beldurra zirkoa izatera. Bai. Eta nik ulertu dezaket, como que horai bat batean, jo que sé, pertsona batek ez duela draga egin nahi erosketak egiteko, edo lo que sea. Vale. Dela perfecto. Baina nola izan daiteke beldurra edukitzea kolore bati. Adibidez. Arroxa oso fuertea da. Pero igual zai. Oso fuertea da. Arroxa, morea, igual zait. Emakume cisgeneroak ez dute begia urdina margotzen. Claro, porque es de vieja loca. O de loca, es que da de loca. Eta da como... Eta zein da zuen puntua. Osea, da de loca modu berdinean, que espaingorriak dira de puta, barkatu. Baina, en plan, zentzu daude, estetika zure ganatzeak beti izan du sozialki konotazio negatibo bat, eta hemen jarri behar naiz propaganda sozialista, eta esan behar dut autodeterminazioak eta norbera bere bakoitzaren gorputz autonomia edozein zentzutan dela mehatxu bat boterearentzat. Eta gorputz autonomia da mehatxu bat boterearentzat abortoaren gaian, eutanasiaren gaian, edo begiak urdin margotzearen gaian. Zeia zare pertsona bat seinalablia, zare pertsona bat moldetik iretatzen dena, eta moldea oso txikitsua da, baina irten zare pixkatxo bat, eta dago makina propagandistiko izugarri bat gure gain momentu orotan, esanez, ezin zarete moldetik atera, ze moldea dago ongi, eta orduan ateratzen den edonor gaiztoa da. Eta hemen ez nago ni esaten por las diferentes naizela como munduko pertsonarik groundbreaking, ez tipo bat guztoka daukela jantzia 16 urteko nera behar raro bat bezala, eta gutxi gehiago, baino bai jasan izan dut begirada desberdin bat bekainak entzeagatik. Bueno. Edo hilea kolorez margotzeagatik. Nik lehen da bizi nire bizitzan jarri nuenean hilea urdina eta heldu nintzen nire etxera, nire amak ez ninduen jo de milagroa. De milagro. Ez zen autoestetiko bat, zen bere aginduen kontraesan bat.
Ja. Orduan zen, nik esan dizut ezin dezula hau egin, eta egin dezu. Eta hori da izugarrizko afrenta bat, ze zu ezara zure gorputzaren jabe. Eta hau estrukturalki oso normalizauta dago. Inor, estrukturalki, termino normatiboetan, inor ez zen izan beharko bere gorputzaren jabe, porque tu que vas a saber, hobeto jarraitu, beste bati dakiena nola izan zure gorputzaren jabe, eta horregatik gaude guztiak con las casas millennial grey. Bueno, nik ez. Zu ez, eta ni ere ez, porque somos las que no. Ja. Badakizu, baina gugare, normatibotik, gugare las que no. Eta zer egin dezakegu. Ezer legalik, egia esan. Baina, no, egin dezakegu jarraitu gure bizitzan, gure laukitxo txikitxoan ondo egoten eta pozik bizitzen, eta inguratuz gure bezalako jendearekin, ero gurekiko afinidadea dukon jendearekin, que hau jendeak kondenatzen du pila bat, osatu bizitzarete burbuja bat eta zu beste bat. Bizinaz bestean. Badakizu, ez da ezer, osea, jendeak kondenatzen du modu bat, no, bakarrik kondenatzen zare zure pentsamoldea eta zure bizitza dukon jendearekin, eta honek aislatzen zaitu, zue bai. Tu, baina eske... Mundu zuak egiten da hori! Pero aparte, nire guatzet besteak zer egiten dute, baina, osea, que no, que bai arrazi duzu. Baina da, como, bai, evidentemente. Claro, osea, nahi Zinduko naiz, bizitza ni bestela hau- beste duten pertsonekin, Horixe da. eta nire bizimodu ulertzen duten pertsonekin, eske bestela, cariño, de que voy a hablar, eta hori gertatzen da askotan, eta hau bihurtzen ari da, como incluso arazoan nire bizitzan, dela, jazakiela zer buruz hitz egin, como, abesti zateroekin. Ez que horda nindoan, segaldutu jazu, ea zer egin denzakegun, esan dizut lo de la burbuja, baina honek dakar oso arazo divertigarri bat dela, zu burbuja normatiboan bazaude, daukotzu baimena, beste burbujak ignoratzeko. En plan, berdin da, badakizu, no, ez dakit zuria, porque no soy de tu nicho, baina zu zera el nicho eta niniz normala. Baina zu nichoaren burbujan oso ratuta bazaude, eta ahazten bazaizu burbuja normatiboa, da oso gauza barregarri eta arraro bat. Zu esarela konstiente benetan dabela jendea mundu honetan futbola gustuko duena. Te lo juro. Bada, Eta eske arazo bat da, eta niretzat. ez dira denak un ogro violento alkoholiko. Ez dira denak, asko bai, baina daude dago jendea mundu honetan futbola gustuko duena eta majuak diesenak. Edo gizonak dira eta majuak diesenak, edo tal For a kategorian. dollar, name a woman. Esan pertsona bat. Futbola gustuko duena eta majadena, lesbiana izan daiteke. Hombre, claro, es que hori ez du balio. No, baina nire burbujatik nabiltzeketan, baina Baina ez da bakarik futbola, ez futbola. No, baina normatibitatean badago jendea ez dela guztiz mega etxaia eta gure burbujan bizitzera bultzatu gaituen jende fenotipoa. Hoiek dira agintzen dutenak, baina badaude jende normal asko normatibitatean. Eta izkutatzen garenean hainbeste, Ni baitut laguntza ahaztu egiten izateroak. zaitugu. Bai, yo mientras lo hagan en su casa. Jo, me parece cariño, genial. Osea, ni nora izango naiz, heterofoba, zi baitut laguntza Heterofobia ez da izateroak. existitzen. Eta errealitate bat da. Bai. Ni baitut laguntza izateroak. Egia da. Eta ez dituzu ikusten como txakurtxo bat bezala. Ikusi ditut como Ume txikitxo bat kabarzero bezala. nago banitz bezala. Horixe da. Porque ni nabilitze egiten, nire lagun marikoiek, adibidez, jargurka adibidez, ni dantzatalde batean nago, eta dantzataldean daude, pues, gaude las queers, eta las tiseteros. Las otras. Bai, que de hecho dira ya la minoría. La otra edad. Baina, bueno, Bai. whatever, ze hori da beste gai bat. Baino, ni konturatzen naiz, que ni nabil nire lagunekin hitz egiten, como, evidentemente, entre risas, ¿no? Baina, yo que sé, de Tracatra, eta del prolapso, Bai, eta de no sé qué, edo de Drag Race, edo de Lumak Travesti Fest, edo dena delakoa, Bai. eta gauza, como, super divertigarriak, rollo, Erosiut Sheinen soñeko bat da un circo, Bai. iritsi zait como una media da la vuelta, no sé qué. Vale. Eta jeka dira hitz egiten, eske ni larun batean ez izaterriko, ze nire koñataren urtebetetzea da. Eta hien bizitzen gertatu den divertigarriena da la casita de Bad Bunny. Karo, baina, Les mueve. baina, karo, Bai. eta nik horregatik aldarrikatzen dut pixka bat ikustea bizitza hauek, ja, como justiz buelta eman da, como kabarzenoko bagina bezala, eta ikusten Bai. magituen hipopotamoak uretan, no? Porque da, como, haiek ikusten dituzte gure bizitzak zoologiko bat bezala. Noski. Eta da como divertigarria ikusten, nola heterosexualentzat gure bizitza da como, oh, wow, ze divertigarria, eta ze interesgarria, eta ze guai, eta kontidazu gehiago, baina gero, no querrían esa vida ni muerto. No, porque zabitz horizontalizatzen eta ez da batere horizontala. Osea, oin hitz egitea de jaja, animaliak dira zoologikoan oso divertigarria da, baina ez da egia. Animaliak normatibo objetiboki gu gara. Segu tratatzen gaituzte okerra. Horregatik diot, que Orduan, diot, como bai, guztiz no buelta quieren eman, ni de eta verdad. honi buruz hitz egiten hasi, Claro. como kabarzeno. Baina, hau ez da izango inoiz errealidade material bat, naiz eta haiek eskandalizatu asko eta esan ahora quieren que sean todos mariquitas y que perdamos los hombres. Ez da Egia da. gertatuko. Bai, baina ez da gertatuko. Nahi izan ezkero, nahi duzuna. Baina, kosifikazio hau
unidirekzionala da. Bai, noski. Osea, jolastu geikeak no, baino bada. Eta da, berriz ere, gu gaudelako, eta sonatzen dut super egocentrika. Eta ez daukat hainbeste malgutasun saietxean, como para comer mi propio tal. Baino, izango banu egingo nuke, ze bai gara hobeagoak. Batzutan, hau hitz egin nuen pertsona vegano batekin. Eta esan zidan, nik zergatik ezin dut esan, beste jendea baino hobeagoa nahitzela. Eta no, eske bazara. Pertsona vegano bat, ni baino pertsona hobeagoa da, ze sufrimendu gutxiago dakar mundura. Lege honetatik jarraituz, ni pertsona heteronormatibo bat, baino hobeagoa naiz, ze sufrimendu gutxiago dakar mundura. Jende gutxiago prebitzen dut, jende gutxiago diskriminatzen dut, eta erremintza propagandistiko sanguinario violento honen parte txikiago bat daukat. Eslei. Alde batetik eslei. Beste aldez dakiten, como pertsona hobea edo ez hobea, nahizen edo lo que sea. Uste baiet. Eta bai uste trans pertsonak gu baino hobeak direla. Ni transa naiz. Baina bai. Zu baino hobeak igual ez. No, bai, ulertzen zer diozun, eta ados nago. Evidentemente da hitzekiteko modu bat. Ez da como, zer edana da... Ez dakit guztiz hitzekiteko modu bat. No, porque esan dezakezu gizon gay bat dela gizon zetero bat baino pertsona hobea. Bai? No, ikusi behar dira, kasu partikularrak. Porque los gays... No, baina esan nahi dut. Por las LBT. Modu existencial metafísico bat. Bai, baina niretzat ez da como... ez da hainbitarra eta ez da impalpable. Ez dugu esan pertsona hobea edo ez hobea zarenik. Porque igual zara vegano baino zara gero un maltratador. En plan, you know what I mean. Orduan da, baina, barkatu. Niretzat como, bai egin dezakeguna da neurtu edo baloratu pertsona batek egiten duen esfortzua edo incluso como, nola ezten da hitzau, como bere bizitzatik gauzak kendu eta gauzak galdu, como precisamente zerbait hobea lortzeko edo munduari hobe egiteko. Orduan, hor bai, nire zakitzen nuke como pertsona hobea dokerragoa, porque... Baina, badakitu zer, hau dira kasuistika partikularrak eta noski baietzu izan zitezke veganoa eta gero izan el monstruo da amsteten, vale, ez dakigu bere dieta. Baina, existenzial, epistemologiko, ontologikoki, sueto dezare bizitza honetara, ezer jakin gabe, ez daukazu ezer egin beharrik de por si. Osea, nik duela gutxitzek izan nuen lagumentekin, ni pertsona privilegiatu bat naiz, eta daukat aukera opresorea izateko edo ez. Eta nik aukeratzen dut opresorea ez izatea, arrasista ez izatea, misogino ez izatea, edo aliketa gutxien izatea, ze nik nahi dut mundu bat, non jendeak ondo pasatzen duen, eta ondo bizitzen, eta aukera hau nik egin dezaket edo ez, privilegiotik. Eta aukera hau egiteak, pues bidurtzen da pertsona hobeago bat. Eta gero, datoz, konservadurismotik, esaten, no eske pentsatzen duzute daukazutela superioridade moral bat. Amor, eske bai, irakurri dezu zer den morala. Nabil hartzen erabakiak moralki hobeto egoteko, zuk hartzen ez dituzunak. Orduan, ez da lehiaketa bat, baino izan ezkero, galtzen zoia. Hori bai. Hori guztiz, baino gehien bat da, hori niretzat da baloratzea, pertsona batek horregatik izan dut galtzen duena, edo erabakizatzen duzuna galtzea. Evidentemente, vegano izan da, edo ez normatiboa izan da, edo dena delako izan da, galtzen duzu privilegioak eta galtzen duzu erosotasuna. Orduan, erosotasun hori zuk ez esatea, rechazar. Ez da gindora esan euskera ez rechazar? Dago inglesez titular bat dela, The Price of Community is Inconvenience. En plan, komunidadearen prezioa da deserosotasuna. Eta zemaz aldizitz egin dugu pertsona disidenteok, de en plan, batzutan, eta niretak batzutan dioten en plan, hain erresi izango zen, como, normatibo izatea, eta izatea, como, adibidea da, no, ez, mekanikoa izatea, eta este burutan, como, bapatean jo que se, joatea juerga egitera, como a totem, diskoteka batera, o lo que sea, eta no sé, por la mañana café, por las tardes. Eta nire neskalaguna dauka, eta dena perfecto. Eta ez diotitz egiten. Eta ez diotitz egiten ez dut maite, nire neskalaguna. Eta hogeita urte ditugunean, gure bigarren semeari esplikatuko diogu, dibortziatu egingo garela, eta berdin da, semea zeinduko dau berak. Aurrekoan, disclaimerez, parentesis. Venga. Aurrekoan egozten nuen storiesetara TikTok bat. Hain divertigarria. De los furries. Bai, ber igo nuena. Es que egia aldarrikatu behar ditugu furriak, eta terianak, eta pertsona ezberdinak, eta dena perfecto. Eta furriak behar ditugu, porque dira pertsona zoragarriak, dira pertsona superdivertigarriak. Osa, nolatan jantziko zara azeriz eta izan hain divertigarria. Zara superdivertigarria, eta... Bueno, santzuk ekstera. No, zure punto zoragarria da esatia arraruak direla. Eta, es que justo podcast hortan ez dut zuen, en plan,
Eske, uste duzu arraro ez dela zu ez duzula zure neskalaguna maite. Literal. Eta zure neskalagunarekin zaude, en plan, amor, eske, tu eres la rara. Bai. Zu zara la que gero sartzen zara Grinderren gaueko 12etan eta nahi duzu pertsona bat zakia jan, baino inor ez enteratzea, porque no sé qué. Anonymous loads. En plan, zu zara raroa. Bazara. Zu zara raroa bizitzarera. Eta igual zait, Grindr ez erabiltzea eta como heterosexuala. Bai, baina oso graciosoa da Grindr esatea. Hori, eso divertigarria da. Baina da, como, Egia da, itxoin disclaimer, zuen mutilagunek ez zaituzte gorroto sekretuki marikoiak direlako. Gorrotetzen zaituzte de normal. Period. Vale, ez dute Grindr behar, zuei kasurik ez Ez. egiteko. Ez dira sekretuan armaixuan dauden marikoi batzuk eta horrek konpontzen du arazoa. Ez beti. Bueno, no, direnean bai. Direnean bai. Edo chaserrak. Baina, Ah, bai. claro, porque, Bai. you know. Bai. No, gehien bat da hori como hain arraroa, hain eroa ikustea pertsona hauen bizimodua. Eta jendea da super morbosa, eta itzuliko gara naiz estetikara. Egon zen La Revolución terian, eta mugitu zen zerua eta itsasoa, inoiz ez diren mugitu jendea, bere bizitzan arlotasun bat ospatu ez zuen jendea, zegoen mugiruten Bilborainoa la Convención terian ikusteko jende hau, tirarles piedras. Vale, osea, ez hori, baina zen como morbo medieval haude, pertsona batek dauka apostu estetiko desberdin bat, eta esaten du txakurtxo bat izan nahi duela, ke guai txakurtxo bat izatea. Tu, uste Nik izan nahi divertigarria. banuke. Eta gainera, neska, ze fan bizare esatera, sare esaten dozuna sarela. Ja. Zein da zure puntua, badakite gainera- aiekterianak direla. Ja, eta gainera ez dira identifikatzen animali bezala. Hor, kristoneko espektro bat dago, ojalá egotea jendea baietz. Ojalá. Ojalá. Ze- Eta ojalá ez etortzea gonbidatu bat eta hitz egitea dena txakur bat bezala. Gustoko Eski denbora gonbidatuko bat. nuke. Bai. Ezagutzen duzuen horbait. Deitzen diogu, Eta zen nahi dute gero, en plan, nire zergetatik haien zakuru bustantxoa ordaintzea, gustora ordainduko dut. Nik ere! Askoz ere gustorago Nik que ere. el sueldo del tío de Iberia. Edo gauza asko baino eskutuena Bai. ordainduko nuke hori. Ez que? No, eske ordaindu behar diogu alua pertsona honi. Bai, Bai? bai. Zein bizu zure Nire zergatik? dirua pal coño de la Bernarda. Noski bai da. Eta harro. Eta oso harro. Bernarda baino izen politxe babe aukeratu zeik, ya puesto a transicionar. Bueno, oye, pues igual batean Bernarda, se divertigarria como Bernarda Alba. Bernie Sanders. Imaginatu zela como atxozar, como nazkagarri bat, Transicionatzen Bernarda dute, Alba, Bernarda Alba con un Bai. bastón. Bernarda Alba dela el bastón. Bai. Ah, perfecta. Bueno, ez dakit. Baina No, bai, sí, da como sí, viuda. sí. Bai, eta gauza polemiko bat esango dut. Hala, sartu klipa. Jartzen didazu. Nik, zuri. No, eski igual ez dut esan behar. ¿Qué? Bueno, bestela igual augero moztuko duzu, baina, bueno. Vale. Niri jartzen didazu. Pertsona baten bizitza salbatzea. Eta da zista bestia trans. No, Ez que hori da beste podcast bat. eta, Hori da beste podcast Eta bat. trans. El problema del tranvía. boa, me Bai. encanta jolas hori. El problema del tranvía. Me encanta jolas hori. Behin egin nuen gainera ukati gota tiktokera, zekin como a ver qué sale, eta zen como pertsona bat alkoholiko, no sé qué, seguramente pobrea, kalean bizi dira, no sé qué, Bai. edo polizi bat, y yo, Claro. polizira. En plan, nik argi dauzkat nire esto. Lentasuna. Eta baldin bada, gizon baten bizte salbatzea, edo pertsona batek alua jartzea, nik argi daukat nora bidaliko nuke nire dirua. Baina ikusi bida gizona. Mar Giro gizon bat da. Kasi. No, baina, es que you know what I mean. Baina, a ver, si justo hemen egon zen gonbidatu bat, izan genuen... Porrotx. Ez, Ai. bueno, porrotx, lovely. Egon zen Inigo Aramburu. Bai. Eta Inigo Aramburuk defendatzen zuen Mhm. como identitarioa zela eta baloratzen zuela como modak jarritzen ez dituen pertsona bat eta jantzten dena beti como del zergatik edo de... El zergatik. Zergatik da, bueno, da denda bat, baina jo de izaz edo de ternua. Ezagutzen dut ternua. Izaz ez duzu ezagutzen? Izaz da nire marka gogokoena. Ez dut uste egia Da denik. como, no, ez jantzteko, Vale. baina da como Euskal Herriko amek erabiltzen duten marka. Goza. Izaz. Vale. Da como sudadera izaz, como mochilita izaz, dena da izaz, eta da ropa como super itxusia, da como ternua, baina pixka bat girly. Rentar. Horon da, fascinante marka hori. Vale. Total, berak defendatzen zuen hori. Eta ni, esan nion, ez nagoela, bateria dos berarekin, eta ez duela, ez dela identitarioa, jantztea, normak izaten dizun bezala. Berak izaten zuen, eta ulertu dezaket, baloratzen duela, como gizarteak ezartzen duen presio horri kasurik ez egitea, eta como, simplemente, igual zaizula nola jantzi, eta jantzen zarela, como, erosotasunagatik, eta jazta. Bai. Ni, ez nago ados. Zuk nola ulertzen duzu estetika eta estetikak edukan
pixua gugan, eta horrek ematen dizkigun privilegioak. Ni ez nago ados ez batekin ez bestearekin. Ah, Zentzun nuen momentu hau. Eta ez nago ados Inigo Aranbururekin ze uste dut jendea jantziko balitz bakarrik erosotasunaren mundu guztia egongo litzateke con pantalones bombatxos y sin bragas. Badakitzu. Osea, ez da, esare jantzen normatiboak izaten dezu, no, niri berdin zain nahi dut eroso joatea y me voy en txandal. Ez. Zoaz eroso txandalarekin, alde batetik fizikoki, baina bai zoaz eroso sozialki. Badakizu ze jendeak ez zaitu epaituko, ez zaitu seinalatuko, ze soiaz de markatu hau zetea, soiaz de NPC. Baina, markatu termino hori dabiltzegatik, baina zoaz pertsona batena ez duena bere estetikan pentsatu. Nik uste dut estetikak balio bat daukola, naiz pertsona bat urte askotan, baina 28 urte ditut, igual 22 urtetan ez nuen nire estetika kontuan hartzen, eta janzten nintzen hotzaz zegoelako. Orduan jarri behar nuen arropa gorputzen, eta ja ez nuen pentsatzen. ez da gia. Bai da. Bai, hori txizan duztuna. Ah, no, claro, eta bebaine nuen sozialki komodo egon. Bai, claro. Bai. Eta nera behar zinen, eta nahi zenuen como talde baten parte izan, eta etzen nuen nahi eskluitu izan. Eta oraindik ere nituen nire prenda gogokoenak adibidez 14 urterekin neukan oso gostoko jersei bat ze zituen como Ariana Granderen manga luzeak. Eta nik emo izan nahi nuen, eta detaietxo txiki horreitan, gelditzen nintzen gordeta, ze estetikari oroar enion baliorik ematen. Ez dut uste hau identitario denik, uste dut dela justo kontrako da, txandapasa egitea, gauza identitario batean. Exactly. Zu bazara, ez dakit nola esan dago modu errespetukor batean, zu nahi badezu jantzi mendizale bat bezala, porque zure harimaren baitan hori sentitzen dezu benetan, eta nahi dezu jantzi con la Salomon, eta joan a la red carpet con la Salomon, eta egin zure bizitza osoa, benetako autokonsiente bat egiten de, voy a ser la persona más Salomon de la sala a la que entre, de la Salamon, hori bai uste dut dela autoidentitario bat. Zera identitate bat. Estiloa izateko, ez dezu estilo bat edo beste izan da zu estilo bat. Badakitzu, ez da superrevoluzionaria, oain metrikaren kulpagatik egotia 17.000 marikita kolortea jantzen. Bada revoluzionarioa, ze oroar kolortea jantzea modu pronunziatu batean disidentea da, baina egiten badezu tendentzia bat jarraitzeko, ez dezu egin izugarrizko introspekzioa zure estilo estetikoan. Ez nago ados horrekin, Zabitz barko bat jarraitzen edo bestia. Baina ez da barko bat jarraitzea, ez igual ireki dizkizu ateak. Igual bai, baina zabitz egiten gauza bat eremu sozial batean eroso egoteko. Igual con la Salomon ez zaude eroso en el concierto de métrica. Ulertzen didazu? Oduan, egiten badezu... Ez nago ados. Ez que ni ere ez. Ez que uste dut, ezin dela konparatu metrikaren kontzertu batera joatea Salomonekin, edo txosna batera joatea koloretearekin. Ez, ze bat beste, bakarrik norabide batean funtzionatzen. Hemen ez ditu hartuko, baino Salomonekin, horregatik. Jazta, hau da, berraurkitzea lehen esan duguna de que no es horizontal. Claro, orduan ez da, niretzat ez da moda jarraitza, eta privilegioak izatea, eta privilegioak mantendu nahi izatea, edo privilegioak mantendu nahi izatea. Erosotasuna hitz egiten dugunean, eta niretzat no, eski ez du petxatzen zeta jantzen den, eta eroso jantzen da, eta jantzen da, bizitzeko, ez estetikari garantzia baten, da privilegioa mantendu nahi duzulako. Da, mantendu nahi duzuko, ez erosotasun fizikoa, erosotasun mentala, gizarte erosotasuna. Bai, ze berriz ere, erosotasun fizikoa izango nahi bazenu, igual, soiaz biluzik. Total. Eso supererosoa da. Bueno, depende non esatzen zaren. Baina, uste dut, zure buruarekiko autokonsiente bat egitea, esan ez, bale, ni naiz hau, nahi dut jendeak ikustea hau, eta horregatik estimatzea hau, hori dela bakoitzak norberaren estetikagarekin izan behar duen bidai bat, eta bakarrik replikatzen badezu beste modelo bat, ezabitzela hainbeste baliozten zure estetika. Replikatzen dezun modelo hori izatea disidenteago edo normatiboago, da beste arazo separatu bat. Baina eske guztiok replikatzen dugu estetikaren bat. Inspirau gaitezke. Baina uste dut badagoela jendea lenitz egin dugun bezala. Oso gutxi. Bai, originalak, guztiz originalak. No, guztiz kopionak. Ze guztiz kopiona eta guztiz originalaren artean espektro bat dago. Eta nik uste dut gehiengoa dagoela en el más kopionak original. Ze etzi metrika famatua izateari uzten dio... Baina eske metrikak ere ez du zer asmatu. Da, adibide bat. Bai, baina hori diot, como que azkenan eske guztio jarretzen dugu olatu batzuk. Noski baiet. Orduan ez zigezko da, como guztiz originalizatea, zendezki originalagoa edo ez, baina bueno, ezaketa esakin puntu egia esan, Bai. Porque guztiok ditugu inspirazioak eta guztiok ditugu como jarretzen ditugun pertsonak eta guztiok ditugun pertsonak. Hombre, bazer originalen funzion de zeinen originalak diren zuen inspirazioak.
badakizu. Ya, Zegoen nire ikastolan tipo bat jantzen zena como en Cuéntame cómo pasó recreación medieval de la Guerra Mundial. Eta hori da autoestetiko super disidente bat. Total. Porque ni los gays te aguantan. Osea, orduan, hor badago benetako bidai bat zure estetikarekiko, eta zen, no, giza edertasunaren pinakuloa da la Primera Guerra Mundial, eta ni horra joan behar naiz, zen nik behar dut. Orduan, hori asko balio estan dut. Ez da izan behar mundu osoa horrela, mundu ideal baten bai, baina hori, ez dut balio esten gehiago jarraitzea modelo bat bestea jarraitzetik baino. Autoestetiko bezala, privilegio sozial bezala bai, hori bai, bihotz bat. Nik autoestetiko bezala ere, pues evidentemente baitut gustuak, eta orduan, batzuk ere izuztaizkit divertigarriagoak, beste batzuk baino. Baina ez duz uste, adibidez, que Y2K ya no significa nada? Es que, karo, Es que hainbeste horai goiaz, urtzen hay dut zure 2000 puntua. Es que badago 2000 arazo bat, hor. Badago arazo bat, asimilatu dut. dela heterosexualak iristen direnean Bai. disidenten modetara. Tremendo melón estamos abriendo. Egiten dute cosplay, Moda guztiak, bai, munduko moda guztiak, sortu dituzte pertsona disidentek. bai, Guztiak. bai. Bakar bat ere ez dute sortu heterosexualek. Cuéntame cómo pasó. Eta inkluso ere ez. Ziur Seguro. sortu duela bertzen horbait. Ikusi beharko no le. O sea, gizona begiatzen zirera como con bombachos, eta no sé qué, medieval. No, hau ez da medieval, hau da como Nora joan gara? aspaldira. Badakit fragak jeitxita, bai izan zela gauza bat apropiatua izan zena. Marikoiera. Bai. Pitilloak, hasi ginen marikoiak erabiltzen. Bai. Eta gero heterosexualak berandu iritsi ziren. Y2K hasi ziren gehizan gerez erabiltzen, porque bat jalek ez du asmatu Y2K. Ez. Hor zuden, lau marikoi hor bere atzean, Bai. esaten, wow, ikusi dugu estatu batuetako ez dakit nork, Bai. eta estetika hau, basarlo maz. Eta bat gial Jantzizazu. 2000etan ez zen Paris Hilton. Bat Ja. gial hasi da Paris Hilton izaten 2010 hogeietan, cuando ya era el Y2K retro. Bai, baina hori esan nahi dut, keda bakarrik, jaz bakarrik tendentziak sortzea eta ez sortzea disidenteko, baizik eta gainera, balora ematea Bai. sortu zuten pertsonei. Pues como bat jal, pues bat jal ez perfecta, eta nimetut pila bat, baina bat jalek ez dut esmatu, eta ez ziur autoestetiko gutxi hartzen dituela berak bakarrik. Edo ikasu duela ez ziurrendik, baina Bai. badu batzean marikoi asko, bauda, Elizak edo bat jalek bautatzean marikoi asko jantzten. Hombre, claro, si es que Marikoi, disidente, berez- ezuitar, whatever. hartu nahi badego hau da egin, como, eta izugarrizko parabola luze bat margoztu, pentsa daiteke historikoki dagoela tendentzia oso handi bat arau estetikoak disidentziatik sortzera, ze disidentziara relegatuta gelditzen dira inquietuz artistikoa daukon jendea, eta hori historikoki marikita bezala emanda izan da, daudenean marikitak sin ninguna intención autistika, eta dagoenean jende heteronormatiboa oso grain artistiko handi batekin, baino, osea, hemen heldu gaitezke esatera que la sexualidad es aprendida y que todo eso. Baño, titularra da María Jiménez, esaten, ¿cómo no te van a gustar los maricones? ¿Quién viste las cantantes? Los maricones. ¿Quién viste las vírgenes? Los maricones. ¿No te gustan los maricones? No te gusta nada. Es que ala da. Es que son los maricones. Baina, Maricones paraguas, Bai. LGBTIJKLM. Bai, baina gero eta como que amorro ematen dit, eta hau da como super, nik entzuten nuen, ez dakit nor duela urte asko. Chapel Round famatu izan behar Baina, dago. baina da pixkat mood hori, baina da como, jolin, gero, barre egiten dute gutaz, eta gara como el circo, gara kabarze, no? Bai, Eta gero haiek hartzen dute berentzat, urteen poderioz. bai, Eta da como, pues que, bai. orain zara una ridícula, baina, porque jau pasatu da. Claro. En plan, Es que, orain, Bai. bueno, orain ez, baina, marikoi, osea, hetero guztiek muleta egin baino lehen, ya están como las raras muleta egiten. bai. Eta ikusten gintuzten como las raras. Eta gero todas el mulet. Porque, Orduan, deskubritu hori dugu. identitarioa. Ez Asko da identitarioagoa da, orduan, muleta egin zuen lehenengo mariko. Bueno, lehenengo, jo no gara hemen, baina. Muleta egin zuen lehenengo marikoia, muleta oraindik ez egin duen azkenengo heterosexuala, ondika jarraitzen duela en el mundo racinero Hardfighter 2000, askoz ere identitarioagoa da, naiz eta estetika gustoko izan, edo ez izan, badago jendea autokonsienteak egiten dituela bere estetikarekiko, eta badago jendea que sigue lo que toca. Eta ez dago bereziki ondo, ez gaizki, baino ezin dezu ignoratu, tendentzia honek toki batera, batetik datozela eta toki batera doazela. Hau da, El Diablo Viste de Prada, es Ceruleo. Tú sabes que el Ceruleo lo hizo Yves Saint Laurent en el 2001. O sea, berez, badago estetikatik datorren izugarrizko eragin bat gure bizitan. Eta uste badezu, estetikak ez duela eraginik zure bizitan, rapate la cabeza y sal mañana a la calle. Badakitu eske, mundu osoak zugatik ikusten duen lehenengoa da zuk proiektatzen duzuna kanporantz.
Orduan, deskubritu dugu opresioa hemen Hulut median, eta deskubritu dugu jende heterosexuala apropiatzen dela gure borrokaren aspektu oso txiki batzuengatik cuando les conviene, eta gero jaiotzen da Tote Fernández, que sufre un montón Tote Fernández. Sufre un montón. Tote Fernández gorrotu dut. Sufritzen baino, nik zerbait baloratu behar dut Tote Fernández. Zer? Zerbait baloratu behar dut Tote Fernández. Inork ez duela maite. Hori azteko. Bai, porque heterosexualek bai renegatzen dute Tote Fernández, eta niri horra zitzaidan sortzen simpatia beregaz. Esatzen zare bere komentarietan eta dianak, mariko! Baina hori da como bate, berte, igual zait. Nik gutxienez baloratzen dudana da zirko ematen digula. Ez gustokuan zirko bat. Baina zirko bat. Ez baloratzen dudan zirko bat. Bat. Zirko bat. Bat. Zirko bat. Bat. Zirko bat. Ikusi zu Bat Bunnyren kontzertua. Bat bani. Es una puta mierda. Ez dut ikusi, tia. O sea, gaude como lobotomizadas, en plan, Ja. debi tirar más fotos, baina ikusi duzu ez duzeneko hori. Ez. Eta gainera da como Bat Bunny. Nago entzuten Bjork. Claro, es que estetika buruz egiten iritsi gaitezke beste puntu interesgarri batera dela, bueno, ja iritsi gara, baina Kontsumo berbeitina. Metele. Eta Bat Bunny gona batekin nik sentitzen dut, baina ez dut erosten. Ni aterazenean Ez Joperre dut osola. erosten. No lo compro. Nik aterazenean Joperre osola eta mundu osoak esan zuen Bad Bunny ha hecho drag, nik esan duen, ja, pero ¿qué drag? ¿Qué drag? Eta da como, ¿Qué drag? eta munduko beste 7 milioi travestiak zer. Hori azteko, eta jarraitzeko, dauso gauza oportunista raro bat. Troye Sivanek Gainera oso itxusia zegoen. Es que hori da nire puntua. ¿Qué drag? Si la echan la primera. Donde sea. Tal cual. Baina, Ez zen irixiko dara gaizera. Orduan, zein du? Badakitu zein da, una despedida soltera, Bad Bunny. cual. Osea, orduan, zegatik balioetxi behar dugu bere autua, ez badu serio nahikoa hartu egiteko ondo, belda? Eta Adibidez, ez- Troye Sivanek izugarrizko... Asko zuen egin zuen. Baina izugarrizko kariño gehiagorekin egin Noski. zuen, ze bera da Miss Crossy 2020. Claro, baina zer marikoi bat, eta Bai. horran kritikatu zuten askoz gehiago, Troye Sivan, Bat Bunny baino, eta gauza bera gertatzen da... Kendu behar dut hau, eske da bil Ah, vale. iluztatzen. Eta gauza bera gertatzen da, Orain. Freddie Mercuryrekin. Abre el melón. Freddie Mercury. Abre el melón. Alfredo Mercury. Which is boring as fuck. Bai, Ze pertsona aspergarria. Mostatxo horrekin. Freddie Mercury draga Bad Bunny arena baino bea da. Hombre, es que dozein, kasi. Nirea. Baino, Freddie Mercury jaren zuen como soñeko bat, eta no seke, whatever. Beba izen duela berra. Hori zen barron, ulertzen dutena perfecto. Baino, baloratu da askoz gehiago Freddie Mercury, David Bowie baino. Eta David Bowie ematen zigun, askoz zirko Porque zen más Mariquita, bai. eski hori da arazoa, beti. Que gero ez zen. Ez zen, eta bueno, ze pertsona azkegarria eta no seke. Momentuaren Baino, kontekstu historikoan, bai zegoen egiten gauza bat asko zera disidentea. zegoen ulertuta disidente bezala. Eta disidente egiten Bai. duten zerbait, ez da baloratzen, hainbertze heterosexualak egiten dutenean baina. Bai. Eta nago nazkatuta ja. Pues hija, ez da pasau behar. Ez da joan behar inora. Pues horrenek maritu oza ilegalak. Nik ez. Nik ere ez, baina Pues ya está. norbaitek. Ba, hau izan da. Abele, azkeneko aldiz zer diot. Azkeneko, hitz egin nahi dut, itxusi izatearen inguruan, baino, espreski itxusi izatearen inguruan. Hau Hau da, nire bizitzan asko sentitu duen stay emozio bat. ugly Vale, mugimendua. vale. Eta nola jendea hasi zen momentu batean, esaten, eske, askatzailea da. Super. Revoluzionario, Bai, iraultzaia. iraultzailea da, itxusi izatea. Bai. Orduan, pixkat etorri zen, nire ustez, etorri zen pixkat como, ez justiz, baina, bueno, pixkat punk mugimenduarekin, eta no seke, eta Oso punk da, bai. justo en plan, rapatu ia, margotu, izan ridikula, ez argaldu, izan lodia, izan, como, sabes, como en plan, Bai. guztiz ja kontrako abiatzen denari. Eske, bilatu itxusi izatea, eta bilatu zirkoa izatea, baina ez zirko, bat bari naiz eta draga egingo dut. Dekoloratu ditut ekainak. Beta la mierda. Ez que literal. Zirko. Egin zerbait. Do something. Eta oso punk da, duela gutxi ikusi nuen TikTok bat, eineike parentesi oso triste Bai. bat. Super pereza ematen dit, oin aipamen guztiak dela, duela gutxi ikusi nuen TikTok bat. Menka. En plan, ja ez da existitzen duela, hau gero moztu, ja ez da existitzen, en plan, duela gutxirako denuen liburu bat. Hau ez dut benetan esaten, ze ez da gertatuko, baina Izki irakurtzea oso aspergarria. informazio guztia bihurtu da duela gutxi ikusi nuen TikTok bat, eta honek ematen dit como pixka bat abrumamiento. Baina, Jendeak parentesia irakurtzen itxirik. zuen, Bai, la cuore, berdin da. el libro da Ana Rosa Quintana, Bai, oso zen nahi du. Badaukizu zenbat liburu de mierda da zen hor kanpoan, berdin da. Exactly. Itxi parentesia. Duela gutxi ikusi nuen TikTok bat, neska batena, zioena, zure bizitzako hainbeste arazo, konpontzen dira, pentsatzen bakarrik, pixkat itxusia zabela.
eski, konpontzen ziren bat, eta nik askotan bizi izan dut, nik nire lehenengo harremana amaitu nuenean, hartu nuen aukera estetiko oso latz eta krudel bat zela jartzea horrelako luze duen azazkal akriliko batzuk eskatik asko, eta nintzen pertsona normal bat, kristoneko azazkal akriliko luze batzuk egin berrades fosforitas, ze ez nuen nahi inork ukitzea. Orduan esan nuen, ez, orain itxusia naiz, orain utzi bakean, ze badakitzu garunaren euneko zenbat, ezakitzure kasuan, baina nirean, como 30 edo 25, dago momentu orotan okupauta gustagarria izaten. Nira gehiago. Sexia izaten. Erakargarria izaten, badakizu gauza honetan guztietan, eta bihardasunian espazio mental hori nik asko abogatu izan dut terrorismo estetikoarekin, ez no, hau kenduko du erretik guztiz. No haber lugar a dudas, soy la fea. Utzi nuenean, hilea luze eta bekainak kendut eta gartzen dituen nire betordekuak de culo de botella nintzen la hermanastra fea. Eta nengoen descansadísima. Exacto. Sekentzen dezu erditik zure gauza hau, eta neska honek esaten zuen, jakiten badezu, pixkat itxusia zarela, berdin emango jatzu geistia, okindegira, makillau gabe, con un moño y un txandal manchao, zare pixkat itxusia. Eta guapa jartzen zarenean, ja izango zare guapa. Baina zare, edo aldatzea horrazkera, edo aldatzea arropa, badakizu, ez badaukatzu gure burua sostengatzen dugu estandar faltsu batera, ai no, eske mundu osoa dau begira. Mundu osoa dau nire begira, nola utziko ditut alde batera nire fanak. behar duten nire datasuna. Total, eta da como gauza guztiak bezala ez dira bitarrak, ez? Orduan. Ez que gira da. Bai. Osea, ez da, edo edertasuna bilatzea momentu oro, edo, en plan, guztiz itxusia izan edutera. Nire pentsamendea oso bitarra izan da, baina, bueno, oin nago bastante fluida. Da fluida. Nago beauty fluid. Dena da fluida bizitza hontan. Bai. Baina, sartzen duzunean zure buruan el germen de, eski itxusia naiz, eta zer. Bai. Da, como asko askatzaileago, eta beti ez dakit, baina bai badugula buruan, como normara joan nahi izate hori, ez? Inertzia da, bai. Nik aibez izpio guztietan begiratzen nire burua, eta ez dut zelodia nagoen, edo ze itxusia nagoen, edo ze, no seke. Eta momentu hori nago pentsatzen, como nire momentu hori nago pentsatzen, que argala izango banitzazko historian txoago izango nintzateke, ez da egia, baina da, como sartu diguten germena, claro. Baina da, sartzen badiogu el kontragermen de, ez da egia, claro. Eta itxusi baldin bazara, dena perfecto, da, como, olako bajoiak ditudanean, garatu dut pentsamendua esateko, ez da egia. Claro. Ez da egia. Eta bajona eta raiada ez da joango. Baina bai aukera esateko en plan, ¿qué más da? Bai. Argala egon naiz, y sigo sin gustar a la gente. No, hori total. Ordun. Hori total. Bai. Baina esan behar dut asterizko bat dagoela en lo de ez egia. Evidentemente privilegioaren makina izugarriak funtzionatzen du, zegero privilegio dira. Ja, baina eske privilegioak No merece la pena. Exacte. Hori bai. Ez ez du merezi. Hori bai. Baina badago sari bat karreraren amaieran argala bihurtzen bazara, baina ez da karreraren adina. Nik pasau TCA bat, eta gonaiz oso argaleta nik ez nuen zoriontasun hori ikusi. Hori da. Ze nik ez nuen nire gorputz argal ikusten. Nik bezaten dituen 59 kilo. Beira. Hora igual bikoitza pesatzen dut. Baina ez nuen zoriontasun hori bizi izan. Ni argaldu nintzen pila bat, hilea moztu nuen, bihurtu nintzen como twink normatibo bat. Eta ez nuen zoriontasun hori, ez dut zoriontasun hori experimentatu. Ordun, oraindik ere dituenean como raiada hauek, eta dituenean como ikustut argazki bat, eta joder zelo dinagoen, no seke, automatikoki daukat jasartuta el germen de AI. Claro. Eta hau berdina eta gauza modo baterako. Claro, eta orduan, honek eramaten zaitu, esatera, eskero quiero ser la fea. Hori da. Zeren dut jendeak ikustea. La única fea. La única fea. Bai. Eta la rara. Eta jantzten duena una corbata de piolín ezkontza batera jateko. Eta dena la gorda. Ez duena jantzten el corsé, no sé qué. Bai. ¿Sabes? Ez dakit duen eritxen duan honekin. No, que oso ondo dago. Eta dago, osea, da gauzarik munduko anarkismo guztiaren oinarria, da pentsatzea, hau ez da behar bat. Badakizu, en plan, ni normatiba banaiz, bizitza errazten diot nire inguruan dagoen jendeari, baina ez da behar bat nik daukadana. Nik ez diet zor erosotasun hori. Zezuk ez badakitzu, Albin Estatezek esaten duen bezala, zer den izen ordain bat, zure kulpa da. Nik esplikatuko dizut, eta 15 segundan ulertuko dizut eta jarraituko dugu aurrera, baina nik ez dituz zor erosotasuna, ze
gauza guztien gainetik zor diot nire buruari errespetua. Exacto. Eta nire buruaren errespetua bada, eramatia bekainak kenduta, eta ez dakit minifalda bat, pues berdin da, ze ez nago zure bizitza vulneratzen. Noski argumento honek ez du balio beste modura, eta esan, no, nire buruari errespetua esan nahi du, pues que puedo ser misogina, ez. Baina ez gabitz, gure gorputzaren autoria izaten, azkenean titularra hori da. Da bakoitzaren gorputzaren autoria izatea, nahi dut izan potola, nahi dut izan, gero tener un pito, o un txotxo, gero tener una teta o dos o tres. Eta jaza nahi dut ez dut nahi, izan daiteke ere, da, ba naiz. Hori da. Osea, ba naiz, lodia, ba naiz, baxua, ba naiz, tozeke. Eta da, como, horren agentzia hartzea. Ez zatea, eske ba naiz. Period. Ez du, enesegatuko kentzen, enesegatuko aldatzen, enesegatuko como tal. Porque hortara bultzen gaituzte. Opresio politikoaren oinarrizko tresnetako bat da gorputz autonomia suntsitzea. Eta gorputz autonomia izan daiteke gauza mordo bat. Baina programa honentatik zerbait ateratzen badute gure entzule maiteek da munduko gauzarik disruptiboena dela zure gorputzaren jabe izatea. Total. Benetan. Total. Eta ez da importa. Total. Jendeak esatengo balu, saldu digute motorra haude, berdiz ere privilegioarekin, no, normala bazara, emango dizugu saritxo bat, emango dizugu aietatxo bat, al final bori dasportatu muy bien, porque soy muy normal. Zubi guztien dituzu jende normatiboak, eta jasaten dute privilegio guztien ilunabar ukaezina dela zahartzaroa. Eta heltzen dira zahartzaroa, eta esan dute, ai ama, egon naiz nire bizitza osua, esperando a mi galletita, y ahora soy una puta vieja. Orduan, zubedakizu zenbat jente damutzen den, sufritzen den, eta zenbat jendek esaten digun, ai, ni zuen garaian jaio izan bani. Ja. Ez! Osea, bai, ze orain badago beste egoera soziopolitiko bat, baina ai zuen garaian jaio izan banitz, zure garaian bai zegoen jende disidentea, eta jende hori heldu da zahartzarora alde batetik arazo mordo batekin, porque toda la máquina no nos deja de matar, baina heldu direnak, dakate kontzientzia guztiz garbi esateko, ai ama, egin behar nuena. Total. Zuk uste duzuke la gente que está, sentitzen dut hain snob sonatzea, baina jarri baditut hitzak orden guzti hauetan. Zuk uste duzuke la gente que está haciendo cola pa una cheesecake de galleta Lotus en la Smash Burger Party, pozik daudela haien bizitzaren norabidearekin. Zuk uste duzu haien eriotzaren oean esango dutela, ai ama, ze ongi askatu nuela la Smash Burger de salsa de Lotus. Nik ez! Pues ez dakit, eta nik ere. Haiek baino hobeagoa naizela. Barkatu. Eslei. Nik bai azpimarratu nahi dudana eta honekin jabukatzen dugu atala. Nire mezua gure ikusentzuleentzat da. Norman bizitzea ematen dizu una falsa felicidad eta un falso estado de bienestar ez dela benetakoa. Ordun, ez zara zoriontxua, ez duzu zure eskalaguna maite. Gu bai garara zoriontxuak. Mucho más. Esto es nahi dut, ez garen enean, ongi pasatu? Eta ongi pasatzea da estetikarekin jolastea. Ridikula bat izatea. Piskat podcast honetan egin ditugun mandamentu guztiak, baina hori, pues ridikula bat izatea, ongi pasatzea, ilarekin jolastea, ez kezkatzea, kesi kirola, ez kirola, edo egin barduta, edo egin bardu bestea, garkala egoteko. Ongi pasa jaten la cheeseburger, nahi bauzu jan la cheeseburger edo la cheesecake, eta nahi duzuna. Eta ongi pasa, alua jaten zure lagunari, porque zarete superamigas eta superongi pasatzen duzue, eta ez du espero behar etortzea un pesau, eta, oza, me explico zer esan dudan, ongi pasa bizitzan, disfrutatu, eta jolastu, eta jantzi la minigona, eta jantzi el takon, eta jantzi la ternua, eta jantzi dena, baino experimentatu. Eta pixka dragaren mezua, ez? Experimentatu zure bizitzan, porque eske erosotasun hortan bizitzea, erasotasun sensazio bat eman dezake, baina gero, diozuna, iritsiko da el día en que te quieras divorciar eta hasi una vida de loca, porque ez duzu bizitzan zure bizitza. Eta kontu ez duzara 50 urtekin. Eta goiaz 50 urte oiukatzen que ya sabíamos. Baina zuk ez zaitxuzku begindu. Segeitu behar dut zuk esandakoari, normaren barnean bizitzea ematen dizu erosotasun faltsu bat, eta egiten zaitu konplize de violencia. Barkatu. Ez que egia da, hau ez da nire programa, esan dezaket nahi dudana, egiten zaitu violentziaren konplizea, nire bizitza zailagoa da, zuk erosotasun faltsuari nahi duzulako. Ez izan monogamoak. Egia da, ez izan. Ez izan monogamoak. Hori egia da. Monogamiak ez du ez derronak hartzen. Niri ez. Inori. Ez dakit zenbat atal bukatu ditugun esaten monogamia dela arazoa. Nire datu bizitza, como... Izan zuari. Baina. Honekin bukatu... Zuiak ingo zu? Honekin bukatuko dugu gaurko jolasarekin.
da tontakeri hutsa, baina da como super divertigarria. A ver, Orduan da, nik esango izkizut, zenbat demora dara magu? Urdu bete. Dela, perfecta. Sí, super berandu ya. el de jorratu, esan... No, esan zuk. Esan jolasa. No, esaz No, porque voy a hacer spoiler. Esan jolasa. Eraldaketa fisikoak aipateko izkizut. Hori da, oso gutxi jorratu dugun gai. Ja. Eta asko zegoen jorratzek, aldaketa fisikoak bastante gustoko ditu tatuajiak, piercing bat daukat. Gutxi Ez dago. Fimosis. Bueno, ez dugu aipatu jendearentzat, eske, karetuko dugu sentitzen dut, momentu bat bukatzen dut ja. Anerin danek esaten dugu bat, zuk ere esaten duzuna eta itzaren duguna asko, oraindik ere flipantea dela, badagola jendea, ez duen ikusi septum bat bere bizitzan. Bizitzan. Eta ¡Eres una vaca! Eta ikusten duela tatuaje bat, eta dela como en plan, Bai. hostia, ez da usarta, no? Ez que Ez da benetan... divertigarria. Duela gutxi bazkatu goren denan eta biak pertsona heterosexual batekin eta bere emaztearekin super zoragarriak, eta oso perongi pasa genuen. No he visto un maricón en su vida. No he visto maricón en su vida. En su vida. Ez que benetan jendeak ez daki zeinen estua den normaren kutsa. Benetan, ez dakiela. Eta zuk esan didazu gaur, ni ez dentro dela jantzita, oso friki. Ikusi zure ingurura, eba zenbat jende dagoena dela jantzita. Que ez da asko una camiseta surfera, un pantalón sucio. Baina de repente pintado ditut begia jarri el este. Eta daramat, moderneseko bixera izugarri itxusi hau, y se muere el papa de repente. Ni behin neraman txandal bat jantzita, Bai. txandalak zeukan hemen brillito batzuk, pero erosi nuen denda normatibo batean, zeukan 4 brillitos. Eta kamarero batek, gauratzen duzu, esan zian en plan, ze ausarta, ze guai zure luka, eta en plan, ze sudadera bat, en plan, sudadera normatibo bat, deltza, 4 brillitorekin. Hashtag brave izaslur. Ausarta irain bat da. Total. Ez deitu ausarta. Eta ez ausarta. Ez ausarta. Total. Bai. Total. Da Bueno, nire bai, beste. oia. Nire lucha da brave izaslur. Total. Bai. Jolasa. Jolasa. Qué guai. Ez que da mierda, ba? No. Ez egu ikizut. Body modification. Emago izut di aukera, eta zuko geratu duzu, zein egin guztu nuke zure gorputzan. Vale, Bai, era bai. Venga. Bietako bat egin duzu. Vale. Zein egin guztu nuke. Kresta bat egin. Vale. Rollo kresta oso markatua, rollo Kresta moikano. punk. No. Vale. Xafla. Aier talberdi. Aier talberdi dauko bastante horrelako. Baina kresta, zen rapatua, Vale. kresta. Edo, beso batean, Mhm. blackout egitea. Igual norbetek ez daki, baina uste toraitzen dela, ez? Bai, guztiz Da, como beltza tatuatzea dena beltza, que Bai. niri, ez dut una choice, Niri ondo eraman da. estetik polita. Ondo eraman da. Nire tatu, No, gehien bat da tatuatzen den jendearen. Claro, justo hori artean izatea como- polita, no, es como... Osea, da tatuatzen den jendearen artean como testamendu bat de yo soy más tatu person que tú, eta gero jendea guztoko. Ja, baina hortarako daude como de Alien Project, eta como hau bere buraz beste egin zuena, eta no sé Blackout ez nuen egingo. que hori dira como interesgarriagoak, que dena margotu beltz, ez? Como que... No, eta gero bai da, atzerapen, da pixka bat recession indicator ze jende konservadore askok, no. Blackoutaren erreferente oso importante bat estatu mailan bihurtu da como super conservador, he visto a Dios y me he curado. Que oie, gertatzen da, Boateak. asko pasatzen dituzunean Kristóbal mordo bat drogatzen. Baina Blackout ez nuke egingo. Egingo nuke kresta ez zait ondo gelditzen zeakat buru oso zabal bat. Horan krestak asentuatzen du nire buruaren zabalkundea, ze oso listuan oso garun handi bat daukat. Baina eraman izan dut kresta, egingo nuke kresta, baina egingo nuke, porque ez dago beste aukerarik, eta bakatik itxaron arte nire hilea berdiro ere atera. Zea. Work. A ber, ez dakit nola ordenatu gauza hauek. Mhm. Eske, egia da, hemendik horra dituan guztiak bat izan ezik, usut ego zenituzkela arazorik gabe. Venga. Ordu, bat da, izukin da jartzen ditula como protesi batzuk azaren azpian, como pixkat volumena lortzeko, lo que sea, eske da pixkat kontz. Hori egitea hasta killan, que ba, hoien egiten duena, Zakilla. bai, Baina como neumático textura de repente. bai, Rip como for bolitas, eta pressure. egiten da como, Dildo con estrella. yes. Vale. Edo, eta eske bakit ez duzula aukeratuko, Bale. baina, bueno, gorputzan hilerokitzea. Enuke inoiz nahi izango. Zuak ez zein enpazik nagoen nire hile bakotasun naturala. Pero la elegida de Dios, La favorita de Dios. Baina eske badakizu zer. Ni oso eroso sentitzen naiz maskulinitatean. Oso butch naiz. Mundu osoak dakien bezala. Aha.
Baina oso sentitzen maskulinidadean, eta badaude maskulinidadearen performatibotasuneko alderdi batzuk ies egiten didatenak, eta izugarrizko lotura daukate gorputzaren hilearekin. Yes. Baina eske uste dut gezurra, ez dut uste gezurra dela, uste dut hile korporala sexia izateko, izan behar dez, normatiboki kanonikoki sexy, vale, cada cual en su casa lo que sea. Baina Instagramen milioika ikuste aldi izateko, uste dut sexitasun hori izateko, izan behar dezu gorputz bat, que hilea gabe, bebai lortuko zuen erantzun berdina, eta hilea gainera zaindu egin behar dezu, eta moztu egin behar dezu, eta gero ez berdin zaitu. Hola zaila gozu, protesia zakia. Bai. Ez que deseroso dirudi. Bai, eta dirudi como azal azpian mugitzen dela, eta, no, protesi horiek egin dituzke oso gustora como besotik, edo, bai, ematen dago jendia okola como suge bat azalaren azpian hori gustaren zait. Nuke egingo zemingarria dirudi, baina baztela, bai. Vale. Protesiak dira, Ez bai. Zianaz. No, protesiak dira. Bueno, ez dakit nola egiten direla. Zer protesiak direla. Urrengoa. Zer nahiago zen nuke. Eska bari bakit zinak eratuko duzun. Besan? Lengua bifida Bale. edo piercingak eskuetan. Lengua bifida butz. Bai? Bai, mordo bat. Pero si hori zede usiratuta piercingak eskuan. Gustoko izan nituen momentu baten, ze ikusi nuen Northwest, eta guztetan jeta Ez que Northwest, guztetan zaiz pixka bat. da como woke beta betaurrekoak jartzen, super gaizki, nepo baby. A ber, berez berak ez du kulpaik jaio izan etxe hortan. Osea, justo berak ez du aukeratu. Bueno, eta ditu gizoneko medio mordo bat, eta erabiltzen ditu egiteko gauza bat nire ustez oso interesgarria dela. Tu, eske estetikoki da. Ez que nire ustez Willow Smithek ez dago egin bere eren bat. Txa, edo Shakiran nese malabak, dira super aspergarriak, semeak. Dira super aspergarriak. Da, como Northwest egiten dugu zirko bat. Eta Northwest ez doa de falsa humilde. Claro. Ez da en plan, ai, no, ni ez pertsona normala, ez. Da, super aberatxa eta bizi da, como... Da, esan duzuna kameramanari buruz. Con las gafas de la realidad, era algo nuke, aberatxa delako, eta it the rich donde se dela perfecto. Baino, gutxienez, zirko bat ematen dugu. Bai, eta ja gaude distopian. Orduan, por lo menos distopian ikusi tipa hau guapa con sus pies en eskuetan. Baina, egingo nuke mingain bizi da butz, baina eske ez dut egin nahi zedaukor rekuperazio oso jodido bat, eta nik badaukat auskera arazo sorta bat jazteko. Eta bat pertsonek uste dute katalana zer da? Denek. Mundu osoak, uste du jaio naizela en el Baix Llobregat, eta dauko gala mingain oso lodia. Eta bai, dago body modification bat ezakit existitzen dela, baina nik betidanik nahi izan dela mingainaren frenilloak entzea. Txezete, olako mingain bat. Zoko lizeak mordo, benam. Osa, hain azpikoa. Bai. Da, hainbeste luzatzen dugu. Kiss eko kantantiak zeukan onainoko mingain bat, eta berak esaten zuen zela ez dukalako frenillarik. Eta gero hori bifi da. Gai. Zer jendeak mingain horrek mugitzen ditu independienteki. Bazkeneko. Venga. Azazkal akrilikoak oinetan. Menka. Bestea. Bai. Baina luzeak izan badira. Tu, olatako itik ateratzea. Baina gero eraman baditut zapatak. Ez. Que soy mask. Apa, jantzi. Zigerozaz beti txanklan. Beti txanklan, eta bai zapatak. Txanklatik ateratzea. Bale, txankletan joan banaiteke, igual hori, baina ezin da zeuke. Jendeak injektatzen duenean, begiaren txuria, kolorez zanzte. Hori da, Nati Pelusok egin behar zuena. Eta ez du egiten, tio. Eta labarrak bebai, ke lentilla, nike mierda. Commitment. Bai. No, baina ez dueldatzen begiaren kolorea. Begiaren zuriaren kolorea. Zuriaren kolorea. Claro. Mucho mejor. Jateko nuke bat gorrea. Bai. Bai. Perma gorrea. Perma conjuntivitis. Ok. Bai. Work. Bat. Seguramente hau. Pues perfecto. Aukerran ikusten duena. Horan zure luka da. Edo beltza. Ez gorria. Bai, begi bat gorria, mingain bifidu da, uñas acrílicas en los pies, no hori. Ez. Protesia zakilla. Protesia zakilla. Eta kresta. Pues ya lo cojo. Bai, kunt. Ya lo cojo. Kunt. Bai. Kunt. Ba, hoi zan da dena. Da, mila eskerotortzagatik. Eta arait. Joan zaitezke da getuko izan gani TikTok ikustu. Pues ala. Nada. Agur. Bai, holtik. Bai, ala. Ai, hostia, bizkarren. Ba, izan da dena, kariñoz, baina badakizue honi buruz gehiago jakin nahi baduzue, edo gehiago sakondu nahi baduzue gai hontan, gaurkoan beste gomendio bat ekartzen dizu dela Historia de la fealdad. Ez dakit liburu euskeraz dagoen, ez dut bilatu, agian badago, baina oso liburu interesgarria da, zegiten du birpaso bat, nola
itxusi izatea bihurtu den askotan normatiboa gizartean zehar, ez? Eta historian zehar. Eta azten da, como super zaharretik, eta como igual ez interesgarria den zerbaitetik, baina bihurtzen da zerbait oso interesgarria, eta ikusten ditugu como elementu interesgarri asko, adibidez, Marilyn Manson, eta punkiak, eta adibidez, The Rocky Horror Picture Show, Thor, Divine, bizitzan behar dugun guztia, hitz egiten du zirkoaren inguruan, rollo, bagizuelen zirkoan, en plan, la enana, la mujer barbuda, no sé qué, pues, hori buruz hitz egiten du, eta osnarketa interesgarriak egiten ditu, gomendagarria, liburu hau. Ale, txau.